Zorion atima, eskutik hartuta, eskutik eskura, alkar hartuta, desbardinari eskua monda, itxarrik, lo egin ezinik, ametsesko egoerara heldu gara. Pentsa ezina eta sinestezina sana, ilusio bihurtzeko gai izan gara. Larondo hogei dimostar, herriko ia iruti bat, 100 kilometrotara joan daiten ilusioa sortziko gai izan gara. Eta hori egiteko gai izan bagara, zer egiteko ez ete gara gai? Halan da guzti be, oina lurrean daukaguz. Naiz batzuetan, dardaka daukaguzan. Sortudan ilusio hau, alferrik kaltzeko beldurrez. Hori dana alkar lanean, auzo lanean, talde lanean, ilusioz eta faltasunez, izilean behar eginez lortu da. Desberdintasunak abereizgarritzat joz, sentsibilitate desberdinak plus bat legez hartuz, eta hartu emon barriak sortuz. Ustez, hori dela herriaren arazoak konpontako bide bakarra. Danon artean, danok batera, bultza eginez. Holan egiten da herria, holan egiten da Euskal Herria, eta holan egiten dira jaiak be. Irabaziko dugu, beste behin ametsak ekinez egina bihurtuko dugu. Ospatu beharra dago eta ospatuteko be, zer hobeto jai egitea baino. Jai honeik ospakizun bihurtu daiguzan. Goazen da no kantara, sato zue kantatzen jaia be zure esku dago eta.